Hurrengoa diztea, zuzenean Dinamarkaren da. Hor, gure kazetari ospetsua dago. Badakizute Mikel Laboa Euskal Herria errepresentatzen ari dela Eurovisionan. Bere doinua jaitsi nahi dute, bidali SMS bat Laboa hitzarekin 774 eskerrik asko. Orain, bilobera pasatuko gara. Gaur Dinamarkan gaude, park honetan. Euskadiren eta Espainiaren arteko lehia nora irabazteko dan jakiteko. Eurovisioan gaude, eta Eskozia dauka azken hitza. Aurrera, Eskozia. Hello, Denmark! A great show! Hey! Okay, this is the punctuation. The Basque Country. 2 points! Wait. Okay, sorry. The Basque Country. 12 points! Euskadi Eurovisiora batzi du! Opa Mikel Laboa! Guazen entrevistatzera! Zei, asko kastatu zaizue, hau irabaztea, bai? Bai, lan asko egin dugu dirori guztia lortzeko! Bai! Hau da dena! Produktuak alde batera utzita, kirolak ikusteko garaia iritsi da. Zubietara goaz, zuzenean, Antxone Bixenta gure erreportai gaztearekin erraderen fitxaje berria ezagutzeko. Aurrera bideoa. Kaixo, hemen gaude azkeneko berriekin, kiroletan, eta hemen gaude Realeko jokalari batekin. Arratsaldeon. Bera komentatuko digu pixka zein den beraien asmoa fitxaje honekin. Zer? Erreala ez dukua ez aurrera ez atzea eta azkenean fitxaje berria egin behar izan dugu eta hemen dakagu, Elur, da ekipoko izarra, bera gabe ez ge, zer? Elur? Lur! Guazen demostrazio bat egitea. Harrigarria ez da? ¿Cómo se hace el zoom? ¿El zoom? Ahora hace mi puto caso. Lur! Oso konten da. Gaur badirudi ez dakala gogu asko jolasteko, baina normalean ikusiko zute hurrengo partidua Atletikeken aurka. Bai, eta hor daukagun, nahi bat zute entrevisti bat egingo diogu, bai, guazen? A ber, Lur! Lur! Zuze pentsatzen duzu Errealari buruz? Ondo eta ondo doa dena? Bale, poste naiz, eta zerbait gehiago komentatzeko? Zuk uste duzu zurekin orain Erreala jaitsiko dela? Agur, Lur, agur! Sensibleak hori ezin zegu galdetu jo, Bale. Esperantza! Itxasoko olatuak haziak direlako, gaur telebendan eguraldia. Egunon, zer moduz gaurko eguraldia? Ez oso nahi. Bueno, hurrengo asterako ikusten duzuenez, leku batzutan ona egingo du, baina beste batzutan, adibidez, Murtzian oso txarra. Lurra egiteko arriskua dugu. Aldiz Euskal Herrian eta Katalunian eguraldi ona. Oso ona, 20 gradutik angora, Galizian kontuzibila izearekin, mesedez. Eutxi, galtza... Gaurko saioa amaitu da. Bihar arte. Agur!